Nik lau hitz pixka bat kokatzeko liburua eta bilduma, baina oso labur ze hemen hitza Mikelek egin behar dugu, ezta. Esango dizuet, jakin irakurgaiak bildumako 59. liburua dela, eta bilduma hau jakinaren baitan bilduma garrantzitsua dela. Jose Azurmendi filosofoak 97an abian jarri zuela, eta ordudanik iritsi gara 59ra. Eta neurri handi batean Azurmendi berak nolabait pentsatu zuen filosofiarekin edo ideiarekin, ez hau da, alde batetik filosofo ezagunen testuak euskarara ekarriz, eta beste alde batetik, eta bigarren hanka, benetan importantea, bertako pentsalari gazte galdetu obrak ekartzearena, ez? Eta biak nolabait bat egiten dute, ez da hor elkarrizketa bat sortzen da, euskarara ekartzen den filosofia guztiarekin, ekartzen eztanarekin ebai, jakina eta ondoren horren gainean pentsatzen dugun guzti horrekin. Eta hori da, Mikelek egin duena neurri handi batean, ez da? Pentsalari gazte bat, gaur egungo auziak pentsatzen, gaur gure artean ditugun auziak pentsatzen, geureak direnak, baina baita ere mundu mailakoak direnak, pentsatzen geure baitatik, euskarara ekarri dugunetatik, euskara sortu denatik, eta beste hizkuntza eta kulturetatik sortu den pentsamendua harilkatuz, baina bertako pentsamendua sortuz, ez, azken fina. Eta netzako hori da liburu hauen, bilduma honen, eta beste hainbat konturen balio handien, segurazki. Beti da pezgarria euskal pentsamendu propio liburu bat argitaratzea, nahi baino gutxiagotan gertatzen da, baina beti da pozgarria, sortzen dela pentsamendu hori, argitaratzen dela, kalean jartzen dela, zirkuituan jartzen dela, ezta? Kasu honetan, nik aipatu nahiko nuke, Mikel abiatzen dela Simone de Beauvoirren bigarren sexua liburutik, nahiz eta hor gero, beste irakurketa asko dauden, ezta? Baina nolabait hortik abiatzen dela bere pentsamendua gaur egun baliogarri izango zaigun planteamendu bat eta hipotesi bat planteatzeko, hain zuzen jakinen beste bilduma batetik, ezta? Eta hori ere itzulpen bilduma bada, eta feminismoko pentsalari eta horre esanguratsuenak euskarara ekartzeko helburu duena. Beti esaten dugu, guk eta euskal kulturan beti esaten da, ezta? Gauza bat da, edo ez dira indiferenteak euskara sortzen duguna eta euskarara ekartzen duguna. Azkenean, sistema berean geratzen dira, eta honezkero esan dezakegu euskarara ekartzen den atzerriko obra guztiak euskal kultura dela, ezta? Horregatik da interesgarria, abia puntua. Aipamen txiki bat egin nahi diot, nahi deigarri egin zaidalako eta posgarria, liburuaren bibliografiari. Eta adierazten du orain arte esan dudan hori. Alde batetik, bertan pentsatu eta praktikain gainean pentsatu denarena kontutan hartu da eta baita ere munduan pentsatu dela. Beraz, hor badago halako parez pareko maila bat jartzearena. Guk pentsatzen duguna, kanpoan pentsatu dela. Eta beste alde batetik, baina honen beste aldaera bat izan daitekena, aldi berean emakume pentsalari askoren obra agertzen da bibliografia honetan. Eta uste dute esan beharrekoa dela, hau oso gauza harrigarria dela, oraindik ere ezagutzen ditugulako nagusiki gaur egun oraindik ere bibliografia guztietan, askotan emakume izen bat topatzea mirari txiki bat izaten delako. Eta Mikelen kasua justu nik uste dut badagoela gutxinez parez pare edo horrelako emakume gehiagoren obrak besteak baino. Horrek zerbait esaten du, ez? Non kokatzen den Mikel, nondik ari den pentsatzen eta zeri ematen dion lekua, ezta? Euskarari, emakume pentsamenduari. Alegia mundua ezin dela esplikatu, munduaren erdia edo munduaren azpimundutan daudenak kontutan hartu da, ez? Eta hori, azkenean aukera etiko bada eta interesgarria. Azken finean jakinetik aldarrekatu dugun ideia bat, ez? Da kanpoko pentsamenduari inongo leiorik itxi gabe, kontrakoa, dena ahalik eta gehien ezagutuz, baina geure bizipen eta geure gogoetei legitimitatea ematea besteen pare jartzeko. Eta uste dute, liburu hau dela, horren adierazgarri oso egokia. Bi hitz liburuaren gainean.
Bueno, Mikelek bidaia bat proposatzen dugu, ez? Bidaia eder bat. Eta gaur egungo galdera batzuk nolabait oinarri hartuta, baina abiatzen da pixka bat goazen atzera, ezta? Eta da pixka bat, berak esplikatuko du beto, ezta? Baina modernitateko subjektu maskulino jainkotu hori, bai, esan digutena, dela munduaren nagusi, aurrera bidearena, arrazionalizazioarena, horri geroztik egin zaizkion hainbat impugnazioaren berri ematen du. Eta impugnazio horietan, hori zalantzan jartzen denean, ze arrakala irikitzen zaizkigun, ez? Simon de Beauvoirretik hasi eta beste hainbat autorerekin jarraituz, ez? Eta, halako batean, iristen gara nora, subjektu jainkotu hori, gizon jainkotu hori, ez da? Munduaren jabe den gizon hori, alde batetik, gaur egun, horrek dituen frentzu eta itzal guztiak hor ditugula, eta gaur egun, segurazki, beste subjektu modu batera iristen ari gara, edo iritsi beharrean gaude, eraiki dugun, subjektu horren izenean, eraiki dugun mundu problematiko honi irtenbide bat emango badiogu. Hau da, gizaki edo subjektu zaurgarri, eta Osasun esaten duen bezala, besteen beharra duen gizakiak garen heinean, hori dela azken finean, eguneroko geure bizipena, edo izan beharko lukena, eta hortik formulatu litezkela, segurazki mundu hau bizigarriago egingo duten proposamen politikoak. Eta nik onaino, zorionak Mikel, eta guretzako jakinen festa txiki badala eta poza handi bat liburua argitaratzea. Dudarik gabe, bilduma, geldirik izan dugu, pare bat urtetan edo. Eta, orain halako liburu batekin berriro abiatzea, benetan, albiste gogoia pozgarria da. Mikeli buruz pare batitz esango dizkizuet. Mikel Urdangari Irastortza, behasaindarra da, filosofian graduatua da, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta graduatu ondoren, Joxasun Mendi katedrarako lehen bekaduna. Lehen bekadun ikertzailea da, eta horari da, duela minutetik horari da ikerketa lanean, eta tesiarekin ere, liburuetan lantzen diren gaien inguruan, subjektu eredua, eta Joxasun Mendiren gizaberearen ideia eta korronte feministetatik sustatzen den eredu zaurgarri eta interdependentearen arteko konparaketaren horretan, ezta? Hain zuzen, kontzeptu gakoak diren, bai bere ikerketan eta baita liburuan ere, ezta? Liburuari buruz, bai hori da, esan liburua badatorrela EHUn egindako master bateko, master amairako lanetik. Hain zuzen, gobernantza eta politika ikasketak masterrean, Jule Goikotxearen zuzendaritzapean egindako master amairako lanetik. Baina, hortik hori iaz aurkeztu zenuen ez da, baina hortik aurrera ere hainbat garapen eta eranzpen izan ditu eta testua hilabeten poderioz mardula gotzen joan da. Zentzu guztietan, kantitatez eta kualitatez ere. Eta, liburuari buruz, enuke loreak esan dako urteik asko ezer gehiago erantziko, azkenean modernitateko esan duena. Modernitateko subjektu eredu hori, klasiko, naturalizatua izan dena, nola utzi den, 20. mendean, eta batez ere, hausketa hori, korronte feministetatik dator. Edo behintzat hor jartzen du Mikelek indarra, ezta? Eta hor abiapuntu garrantzitsua da Simon de Beauvoirren bigarren sexua, hortik abiatzen da, baina loreak esan duena. Zer nola pitzatzen du, ezta? Simon de Beauvoirren subjektu ereduak, eredu hegemoniko, klasiko, naturalizatu hori, eta bestetik hor sortzen dira pitzadura horiek gero ze garapen izan dute, ezta? Eta hor benetan
garapen horietan eta ekarpen oso garrantzitsua dauka liburuak, ezta? Ez delako geratzen Simone de Beauvoirren ideiak labur biltzera, baizik eta areago eginez, oraintxe bertan mahai gainean dauden hainbat eztabaida eta hildo eta korronteen borroka horiek aurkezten dituelako, ezta? Zuri eman dizutitzen, zuk gu baino desente gueto. Eskerrik asko denoi, eta egun hon, guardio. Kronometroa jarriko gehiagik ez bultzatzeko, urdun orden baten saiatuko naiz eitxe. Nik pixkate, Lorea eta Xabier egin du aurkezpen txiki bat, sarrera txiki bat, eta saiatuko naiz, liburu hontan zehar, izan dituan intuizio, galdera, erronka, landu dituan kontzeptu ezberdinek, gutxi asko azaltzen, edo zenbait zertzela ematen. Hoi aurretik lehenik eta baina eskerrak ematen hasi nahiko nuke. Egi esan oso eskertuta nago, oroar, liburu bea argitaratzeko aukera eskaintzekatik, alaiken laguntzekatik, bai noski jakineko lantalde guztiri, bai bestelare landu diaten kide guztiri, hor da, tesiko zuzendarietako bat, beste hainbat kide, egizan oso eskertuta nau, eta lehenik eta baina eskerrak eman nahiko nituzke, eta azpimarratu nahiko nuke baita ere, netzat jakineko saio honetan argitaratzea ore handi bat dela. Aurreko baten Jose Azurmendi, nola zainitzen irakurtzen, eta Torrealda eta jakin inguru zaizela, honako haiku idazten zon, aldizkari bat ez da noizean behin, nolabait jakin erreferentzia eginez, aldizkari bat ez da noizean behin eskuan hartzen dugun horri sorta soilik, askoz gehiago da, asmo bat da historia bat, oinarri ekonomiko bat, giza-harremanak, gizarte bat da aldizkaria. Eta ez dakit gizarte batetan, baina gizatalde ehar bat bai, eta egizan netzat hori bat da bertan manera ekarpen aletxoa egin izan. Eta noski izan dean bezala, jakineko lantalde ez ezik, aldez edo moldez lan honen osaketan landu diaten guztiri, eskerrik asko. Hoi esan da, liburu eta gozkion elementutan sartu horretik, testuingurure egin nahiko nioke erreferentzi txiki bat, ez? Justo testuinguru berezi batetan osatu dalako liburu hau. Okeraz banau, lehenengo zirriborrok, lehenengo 40 aldi luze hartan osatu nitun, eta seguro nago azkeneko zuzenketa eta txukunketak ere, enegarren 40 aldi ditako baten osatuko nitun. Eta horrez gain, nolabait izurriaren baldintzapen horrez gain, uste, testuinguru berezi dela garai oso interesgarri batetan, garai gordin, baina esango nuke interesgarri batetan gaudela. Uste dut, ez baina askotan esan dut, ez da normalitate berri baten atari nomen gaude, ez dakigu normalitate berri bat izango da, normalitate zar berrituaren enegarren aldaera bat izango da, baina hor, nolabait uste dut, sekulako borroka politiko, ekonomiko, kultural, sozial, eta tartean esango nuke filosofiko bat ere badagoela, gizartean antolaketan giltzarri dien hainbat eta hainbat kontzeptu definitu eta berdefinitzeako garai. Bizintzako dimentsio esentzialak, lan esentzialak, zeintzu die, zeintzuk ez, hor kokatu ditzazkegu normala zer izango dan, berria zer izango dan, askatasunen nola ulertzen da, erantzunkizune, buru jabetza, uste dut hor, eztabaida gai daudela hainbat eta hainbat kontzeptu, eta tarten, iruditzen zaidan, filosofiatik ere, hamarkadatan indan ibilbidei segida bat emanez, bazegola zer esana eta bazegola ekarpen interesgarri bat egin. Ze hortan, eta sarreran pixka bat aipatu dut, hainbat korronte edo identifikatzen ditut, kontzeptu giltzarri horiek berdefinitzeako garaia. Alde batetik, hor dugu, neoliberalismo patriarkala dalako korrontea nolabait planteatzen duena, oraindik sakondu egin behar dugula. Bere arrakasta eta porroten erantzule bakarra omen dan sujetu hortan sakondu egin behar dugula. Optimizaziorako galgadien egitura eta lotura publiko guztiak hautsiz eta nolabait logika neoliberal hortan sakonduz. Eta hor daukagu, esategatako, txamponaren bestaldean esango nuke erantzun kontserbadoreak. Nolabait planteatzen dutena, normalitatera itzuli behar dugu. Hau da, garai bateko garai ziur eta loriatxo egitara eta normalitatera itzuli egin behar dugula, hain zuzen ere normalitatea bera danean ona ekarri gaitun. Eta horrek uste nun, bazegola, hirugarren,
dan korronte multzo bat, zenbait autore bat zeudela bintzet, bestelako logikak, bestelako bizitzak eta oroar bestelako subjektuak planteatzeko klabe oso interesgarriak eskaintzen zituzten. Hor tarten Simone de Beauvoir noski, eta gero azalduko dut zergatik, baina baita ere bere aurretik, bere bueltan eta bere ondoren garatu dien elkarrizketa, eztabaida, kritika eta auzi filosofiko ezberdin. Eta beraz, pixkat testuingurun kokatze aldea edo asmok argitze aldea aipatu nahiko nuke, baizunen testuinguru hortan osatzen dela liburu hau, eta helburu edala, loreak pixkat aipatu duen bezala, bestelako logikak, bestelako normak, bestelako subjektuak eta bestelako bizitzak pentsatzeko ekarpentxo bat egitea filosofiatik eta Simone de Beauvoirren obran oinarrituz. Hoi esan da, zergatik Simone de Beauvoir, beste ozein autor ere aukeratu nezaken eta asko hau noski interesgarrik. Eta nire kasun, Simone de Beauvoir eta bigarren sexua obra hartu eta ardatz bezala, pixkatu gaine jarraian aipatuko ditudan arrazoiak dira medio. Alde batetik, egia aitortu behar bada, disfrutatu egin nuelako, bere obra irakurtzen. Lan kasi esango genuke entziklopediko bat da, ehundaka horri ditu, baina uste dut edukiz eta estiloz zoragarria dela, oso aberatsa dela, eta euskerara eskafandraren eskutik egintzen itzulpen ere halako zoragarria, eta uste dut noski Simone de Beauvoirren obra jotzeko bera ikonena liburu ebea irakurtzea dela. Simonen noski. Beste alde batetik ikusten duen mugarri bat zala, hau da, filosofiaren historian eta esango du feministaren historian mugarri bat suposatu zola. Aurretik bueltak ondoren noski beste hainbat egin eta beste hainbat mugarri ere ondia, baina ikusten duen, hau ere bazala referentzi ezinbesteko dago. Eta elkarrizketa kritikorako, gaurkotzeko, kritikatzeko, sakontzeko, danadalakorako, etengabe aipatzen zen erreferentzitako bat zela. Eta gaineraz ikusten duen, eta hau da kaso garrantzitsuna, bai nere eta baita nere ingurun sumatzen dituan, kezka, ezin egon, ilusio, erronka ezberdinei heltzeko ere, tresna oso interesgarrik eskaintzen zituen, ezta. Uste dut, pixkat momentu batean aipatzen dut, ezta, nire girramona guztia, baina zertxo bat zarragoa zala, eta uste dut, nire girramona, gure girramona eta birraitxonen egoera ulertzeko ez ezik, beraien seme-alaba, biloba eta birbiloben egoera ulertzeko ere, eta bestela pentsatzeko ere, klabe oso interesgarrik eskaintzen ditula. Eta horrexegatik entzun ere, gizarte bezala ditugun erronka, ezin egon, kezka eta proiektu horiek bestela pentsatzeko jodet Simone de Beauvoirren. Eta hori esan da, ze gako eskaintzen dizkigu Beauvoirrek, ezta? Nik uste dut, Simone de Beauvoirrek bai zapalkuntza ulertzeko garaien eta baita emantzipazio edo burujabetza planteatzeko garaien ere, osagai oso interesgarrik jartzen ditula bai gain, ezta? Beak esango do, pixkate zapalkuntza hori marko batetan kokatze aldera, emakumeek bere testuingurun bizidon zapalkuntza marko baten kokatze aldera, emakumea eta esan gabe doa gizona, ez dela jaiotzen baizik eta egiten dela, ezta? Eta era ezberdin batetan eta era hierarkiko batetan egiten dela, ezta? Beak esango do, gizona bata dela, osoa, absolutoa, esentziala, eta emakume berriz bestea da, ezta? Nolabait osagarria dana, erlatiboa dana, inesentziala dana, bata izango da gizakiaren irudi positibo eta neutrala, eta bestea berriz izango da negatiboa. Hau da, gizona ez dana edo gizakia ez dana, ezta? Bata gorpuzgabea, bestea gorputzutxa. Bata trascendentziarantz, bestea imanentziarantz, ezta? Bata azken batean norbanakoa, eta bestea, bestea. Eta horrez gain, horren aurren, behar nolabait planteatuko do, emakumeek ere, berdinetik berdinera, bere norbanakotasuna eta burujabetza garatzeko gaitasun formal eta materiala izan behar da. Eta hor sortu da, eztabaida oso potente bat, filosofian oso aberasgarria, eta da nolabait planteatzen duena, hoi eiterako garaian, Simone de Beauvoirrek zenbate arte bersortzen du eta zenbate arte pitzatzen du, bainzun ere, Xaberrek eta Loreak aipatu duten norbanako buru aski hori, ezta? Bere buru aski dona, bere buru eta mundun jaun eta jabedan hori, zenbate arte birsortzen du eta zenbate arte pitzatzen du. Ikusi dugu, eta pixkat hor jaso ditut ekofeminismo ezberdinetatik esateatako egin kritikak, nolabait hauek planteatzen dute egin batean bersortzen duela, trascendentzia imanentziarekiko planteatzen duelako, eta hauek nolabait azpimarratuko dute trascendentzia imanentziarekiko baino imanentzian gauzatu beharko dela, inguruko lur, sustrai, lotura eta bizitzatik
abiatuta, hor ditugu esate baterako ere kritika dekolonial ezberdinak, bestelako realidadeak, nahiak, sujetuak ere, ikuspegi intersekzional batetik mahai gainean jartzeko beharra azpimarratuz. Eta nik uste, alare, bersortze horiek eikin balin baditu ere, pitzatu ere, ederki pitzatzen duela, bere burua aski omen duen sujetu dalako bizta. Alde batetik, norbanakoa gizadia berdin gizona dalako ekuazio hori hankaz gora jartzen du. Beste alde batetik, familiarizazio politika sendoak eiken aizien garaian, bigarren mundu gerra ostean, nolabait, emakumea berdin, etxeko andre, ama emazte dalako ekuazio hori ere hankaz gora jartzen du. Hori naturalizatzeko eta esentzializatzeko saiakeren aurrean berak azpimarratuko du gizona, emakumea eta gizona egiten dela, nolabait bestela egiteko ere, edo are gehiago, ez egiteko ere zirrikitua irekiz. Beak nolabait gizakia, izkilarriz eta era universal eta homogene batean ulertzen den gizakiaren aurrean ezurraragizko sujetu kokatua jarriko ditu mahai gainean, baldintzatua direnak, irekiak direnak, gorpuztasuna ukatu beharrean eta gorputzetik askatu beharrean gorputzean askatzeko beharra azpimarratuko du, eskubide abstraktuak materialki eta zehazki gauzatzeko aldarri egingo du, zaintza sozializatu eta publifikatzeko, eta azken baten esango dugu burujabetzaren ikuspegi integral eta plural bat jartzen dola mahai gainen, burujabetza ekonomikoa ez ezik, sexual, sentimental, gurasotasunari dagokiona eta beste hainbat ere mutan gauzatu beharko. Beraz, ikusi dezakegu, alde batetik, hainbaten birsortzen baldin badu ere, pitzatu ere, erki pitzatzen duela, eta bestelako oinarri eta bestelako sujetu bat jartzen duela mahai gainean. Ezurraragizkoa dana, eginean egiten dana, baldintzatu dana, beraz, kokatua dana, irekia dana, eta gorputzetik abiatuta, bizitzako dimentsio horotan, bere norbanakotasuna eta burujabetza gauzatzeko gaitasun material eta formala izan behar duen proiektu bezala ulertuta. Orduan, oinarri hortatik abiatuta, liburun bigarren zatin saiatu naizena da, horren bueltan, pitzatze eta birsortzeetatik abiatuta, egin sakontze ezberdinek aztertzen. Eta berezik jor, bi auziri heltzen saiatu naiz, eta hurbilpen bat egin, kontutan izanik horren bueltan izugarri idatzi dela eta dena lantzea ezinezkoa dela. Beraz, alde batetik hartu dut bere aipu famatua, emakume ez da jaiotzen egiten da, eta saiatu naiz horren bueltan egin sakontze ezberdinek aztertzen, eta hor, hainbat eta hainbat korapilo irikitzen dizta. Alde batetik, sexua naturala, genero kulturala dalako bereizketa zurrun hori askotan egotzi izan zaio gobarri, eta saiatu naiz, izpururen laguntzaz, frogatzen beak bereizketa hori tasutu baino nolabait lausotu egiten duela, eta klabe interesgarrik eskaintzen dizkigula bestela pentsatzeko, eta gero bereziki bi sakontzeri heltzen saiatu naiz. Alde batetik, Butlerrek egiten duen sakontzea, nolabait genero arteko ezberdinkeria ez ezik gizon eta emakume egiteko generizazio prozesua bera ere auzitan jarriz, eta gero beste aldetik Bitijek egiten duen sakontzea, emakume ez da jaiotzen aiputik abiatuta, nolabait gizon eta emakumeak desagerrarazi beharreko klase sozioekonomiko eta politiko bezala ezaugarri. Eta pixka saiatu naiz, horien bueltan egindako sakontzoitatik abiatuta, gaur egun pilpilan dauden zenbait gaietara hurbilpen bat egiten. Eta ze horri segika, eta auzi horri edo aipu horri segika, beste ertz batetik ere heldu nahi izan diot, eta da izuen ere, emakume ez ezik, gizona ere ez dela jaiotzen egiten da. Eta uste, askotan hemen ez da jokoa jarri, baina generoa relazionala da neurrian, Bogarrek emakume egiteaz eta egiteko modu ez danean, etengabe egidala baita ere, gizona egiteko modu ez eta ibilbidez, ezta. Eta gaineraz, era zentzu oso kritiko batetan, ezta. Berak esan dugu gizona jada ez da nolabait esangabe doan izaki universala, bera ere problematizatu egin behar da, bere zentzu partikularren aztertu egin behar da, eta gaineraz berak nolabait bi kritika nagusi edo dizkio, ezta. Batetik, gorputzetik askatzeko nahi hori, gorpuztasuna ukatzea, eta horrek lotuta nolabait elkarrekotasunik ez. Eta horren aurrean, beraz, saiatu naiz planteatzen, Simon de Beauvoirrek egindako kritika eta jarritako oinarri hortatik abiatuta, nola desegin, berregin, moldatu edo zer kristo egin behar dugun gizontasunarekin, nola josi behar dugun edo nola artikulatu dezakegun gizotasunaren trantsizioa premiazkoak diren bestelako trantsizioekin ere, trantsizio feministarekin, sozioekologikoarekin, euskaltzalearekin,
dekolonialarekin, pixka bat saiatu naiz horri ere heltzen. Eta ja azkeneko atalean, beste intuizio bati heldu nahi izan dut, eta da egin egiten da delako intuizio hori. Eta hor, pixka bat, Goikoetxearen sakontzean oinarrituta, nolabait planteatu dugu, bere aipori segika, gizon edo emakume ez ezik sujeto ere ez dela jaiotzen, egin egiten dela. Ugaztun jaiotzen gerala eta egin egiten gerala. Beraz, sujetoa ja ez da abia puntu aurre sozial bat, gerora murgiltzen dena mundu sozial eta ekologikoan, baizik eta sujetoa jatorritik eta etengabe komunean da. Besteekin eta bestei eskerrak, gure aurretikoa eta araindikoa da mundu sozial eta ekologiko batetan txiriko ordatuta esango dut. Beraz, hortik zenbait puntu edo zenbait elementu atera ditzazkegu. Bat, paradoxa iruditu badakiguke ere sozialtasunean soilik garatu dezakegula gure normalakotasuna. Hau da, interdependentzia edo ekodependentzia ez dala sujeto aurre sozial batek eta deslotu batek gerora josten duen erlazio salea, baizik eta sujetu gisa eratzea ahalbidetzen digun eta era berean buru askiak izatea zintzen digun aurretiko eta etengabeko baldintza bat. Beraz, esan dezakegu egiten gaituzten neurrian garela guk ere egiteko gai, naiz eta ezberdin egiten gaituzten ondorioz gaitasuna ere ezberdina dugun. Eta hortik nolabait oinarri hortatik abiatuten da, eta saiatu naiz norbanakotasuna eta burujabetza ez dela behar definitzen. Norbanakoa nor bere banakoan izateko ezinetik, hau da, komunitate pluraletako partaide gisa, trama komun hortan nahi ala nahi ez konpromisoan jarrita, horrek implikatzen duen erantzun gizun edo Jaragoiren hitzetan erantzun gizunarekin, eta burujabetza ere pixka saiatu naiz horren baitan definitzen. Jada auzia ez da izango loturak bai edo loturak ez, besten gara batuko garen edo bestekiko bereiziko garen, baizik eta jatorritik eta etengabe nolabait zeharkatzen gaitun amaraun erlazional komun hortan, zer nolako loturak josiko ditugu. Eta pixka saiatu naiz tentsio hori pentsatzen. Baitan bidez edo eta kontra dalako formularen bitartez, pixka tentsio hori sortzaile egiten agindu beharko garen tentsio hori pentsatzen. Bizitzak singularren eta izena bizen propioz nolabait sinatzen ditugu, baina komunean edo pluralean soi dute aukera eta zentzua. Loturetatik askatzeko fantasiaren aurrean loturetan askatu beharko gara, baina loturak askatzaileak egin. Interdependentzian, baina inoren kapretxo arbitrarioekiko dependente izan gabe. Beraz, pixka saiatu naiz tentsio hori pentsatzen. Eta azken batean zertarako, burujabeak izateko. Eta hor pixka saiatu naiz burujabetza, baina jabetza aurre sozial bat bezala baino, amaraun horretan edo sozialtasunean lortzen den gaitasun bezala planteatzen. Gure gorputzak, lurrak, komunidadeak, datuak, bizibideak, azken batean bizitza autogobernatzeko gaitasun bezala, eta autogobernatzeko gai eta gaiena bezain gai izateko gaitze prozesu, esango dugu, plural bezala. Beraz, pixkat hau eitxe die, spoilerretan ez da komen izaten gehiagi kontatzea, hau eitxe die nik gutxi asko burun izan dituan kezkak, intuizio, landu dituan kontzeptu, autore ezberdinak, eta guain honekin txegukatuko eta hoxe, eskerrik asko berriz aldez edo moldez laundu dira zuen guztioi, eta irakurretan. Eskerrik asko Mikel, oso aurkezpen ederra. Norbaitek zerbait galdetu edo esan nahi badu, guantxe da aukera. Zehazteatik aipatu duzu etengabe erreferentzia, baina gaur egun pilpilean sumatzen dituzun galderako eztabaidatu hartzeagatik batzuk patu dut. Hor saiatu nahi dena da, hartu nituen, bioika sakontzen nintzitezken. Nik aukeratu ditut Butlerrena eta Litigena, eta hor saiatu naiz bereziki bi auziri edo heltzen, betire filosofiatik. Eta alde batetik, gaur egun askotan aipatzen da ez, gizon eta emakumea desitxuratzen nahi ote dien, edo hor eztabaida ezberdinak, eta hor bereziki nik heldu nahi nion, iruditzen zait askotan, bereziki Butlerren obrai dagokionen, hainbat kritika egiten diela Butlerren obrakin inondik inoa bat ez datozenak, esate baterako ez, askotan performatibidadea nahazten da, nahi eran egiten den performance bat izango balitz bezala.
Eta hor, uste dut, ni bereziki, txagoke hor eztabaida heldu baino, saiatu naizena dela, lehenengo kasu bintzen, Butlerren obran bueltan egiten dien hainbat kritika, kritikari erantzuten, iruditzen zaialako, Butlerren obrak beak bestelako klabe batzuk eskaintzen ditula. Eta bigarrengo, bereziki saiatu naiz baita ere, Pitifen baieztapen hori hortatik abiatuta, eta gero, Jugo de Kotxea eta beste hainbatek, Euskal Demokrazia Patriarkalen nolabait kontzeptualizazioa jasotzen duen, eta horren aitzakin, jakina da Euskal Herrin momentu honetan hainbat eta hainbat eztabaida duela, nola klasea nola ulertu behar dugu, nola ez, sujetu ezberdinen arteko artikulazio dalako hori nola josi behar da, nola ez, eta pixka saiatu naizena da, auzi materialak, auzi kulturalak, birbanak eta materialak, aitortza kulturala, saiatu naizena da, nazioartean ere badagoen eztabaida hau eta Euskal Herrin ere badagoen eztabaida hau, pixkat hurbilpentxo bat egiten, esan den bezala autore hauetatik abiatuta eta dire filosofiatik. Eta esango nuke bereziki hor, horietxeak dira.